Arrantza kudeaketaren helburu nagusia itsas ingurunean dauden arrantza baliabideak modu errentagarri eta jasangarrian ustiatzea da. Eta horretarako zientzia ezinbestekoa da. Orduan, gure lana, matematikarian lana, da prozesu horretan ahalik eta informazio gehien eta zehatzena emotea, gero arduradunek erabakiak hartu ahal izateko. Orduan, lehenik eta behin datuak bildu egiten dira, gero biltzen diran datu guzti horrek arrantza baliabideen egoera aztertzeko erabiltzen dira, eta gero arrantza kudeaketa neurri desberdinek populazio horretan izango daben eragina aztertu egiten da. Orduan, matematikak prozesu guzti horretan parte hartzen dau. Hasieratik, datu bilketatik, arrantza kudeaketa neurri desberdinen ondorioak arte. Arrantza baliabidei jarraipena egiteko erabiltzen diran modeloak adierazten dabe populazioaren bilakaera denboran zehar. Orduan, bilakaera horretan parte hartzen daben prozesua kontuan hartzen dabez. Erreklutamentua, jaiotako arrainbarriak, hazkundea, migrazioa, baldin eta migrazioa badago, hilkortasun naturala, bai, predazioagaitik, adinagaitik, eta gero euren ezaugarri nagusia da arrantzak eragindako hilkortasuna ere kontuan daukala. Orduan, horren inguruan modeloak izan daitezke sinpleagoak, prozesu horrek batera kontuan hartzen badauz, edo konplexuagoak, prozesu horrek detaile handiagoagaz jarraitzen badabe. Horregoten da normalean oreka bat dagoen informazioa eta lortu nahi den informazioaren artean. Erabiltzen dugu modeloak modelo estokastikoak dira, hau da, ez dira deterministak, errorean neurtu egiten dugu probabilitate distribuzioen bidez. Orduan, estatistikak ahalbidetzen dauena da neurtzea parametro batzuk, baina baita ere horren inguruan dagoen ziurgabetasuna. Orduan, arrantza baliabideen egoera aztertu egiten dugu, baita arrantzak eragindako hilkortasuna ere, baina guzti horren inguruan dagoen ziurgabetasuna ere neurtu egiten da estatistikaren bidez. Orduan, guzti hori erabilgarria da, gero arduradunak hartu behar dabezan erabakiak hartu ahal izateko, eta hartzen diran neurrien inguruan horren arriskua neurtzeko. Etorkizuneko erronka nagusia datu gitzi eta kalitate gitziko arrantza baliabideak kudeatu ahal izateko metodoak garatzea izango da. Gaur egun estimatzen da harrapaketen 80% ez daukala inolako ebaluaziorik. Horrek esan nahi dau, ustiatu egiten direla, baina ez dugula euren egoera ezagutzen. Portzentai hori aldatu egiten da herrialdeen arabera, herrialde garatuetan bajatu egiten da. Orduan, gertatzen dena da, gaur egun daukagun sistemak datu asko behar dauz, eta erabiltzen diren modeloak nahiko konplexuak dira. Orduan, datu gitzi dago zanean, eta informazio biologiko gitzi harrapaketak ez diranean ezagutzen, eta gainera daukagun informazio hori kalitate gitzikoa danean, ez daukaguz metodoa garatua. Orduan, hurrengo urteetako erronka izango da arrantza baliabide horrentzako metodoak garatzea.